Gaurkoan, opor fiskalengatik ezarritako isunaren berri izan dugu. 30 milioi denon artean ordaindu beharko ditugunak EAJaren politika arduragabearen ondorioz. Urtetan garatu den politika fiskal atzerakoiaren adibide gordina dau, eta hemen ere, Gipuzkoan ere, EAJak hamarkadatan aplikatu duena. Eredu hau, EAJaren eta PPren eredu honek, onuradun zehatz batzuk ditu. Patronala eta fortuna handiak. Bitartean, zergen samaren pisurik handiena herritarren gainean geratzen da. EH Bilduk beste eredu bat defendatzen du. Defendatzen du eta garatzen ari da eta horretan sakonduko du. Gehien dutenek gehiago ordain dezatela. Politika fiskalean ere justizia soziala aplikatu behar da.